Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! La trinculata, pazzicuna sto a buscana falta. La trinculata, pazzicuna sto a buscana falta. La rai, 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 la rai. La trinculata, pazzicuna sto a buscana falta. La trinculata, pazzicuna sto a buscana falta. Esan zaiozu eskutioari, eskutio txiki polinoari. Lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu polinoari. Pampalakio polinoari, Pampalakio polinoari. La trinculata, pazzicuna sto a buscana falta. La trinculata, pazzicuna sto a buscana falta. La rai, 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 la rai. La trinculata, pazzicuna sto a buscana falta. La trinculata, pazzicuna sto a buscana falta. Aupa, eskautilloak, arratsaldeon! Zer moduz zarete? Aizue, hola zumarragan egiten dakizuen oiurik altuena? Zer moduz? Abertu da, aizue, gaur kezkatuta nator, badakizu zergatik? Pepito, galdu egin zaigu, ez da inondik azaltzen, zuek ikusi alduzue. Ez? Aiene, hau desgrazia, zer egingo dut nik orain, nun aurkituko dut? Ai, badakit, udaltzainei deituko diet, agian eurek lagun diezadakete. Ia ba. Oiko baburkeriak egiten? Ui, hau aparizioa, haizu, nork eman dizu zuri ona etortzeko baimena, Nik ez dut inongo baimeri behar ona etortzeko. Ea, zuk ere nerekin. Sai, gora! Kusai? Ea, sina, gora! Kusina? Oso ondo! Ederki bete dituzu kakusina zikinaren aginduak. Kakusai klubeko orezko bazkide egingo zaitut. Eta bertako presidente super Pepito izango da. Pepito? Baina, zer dakizu Pepito hori buruz? Haizu, deskuiduan baetzen nion minik egingo, ezta? Nik, Pepito hori? Pepito handiari? Ez eta ez!
Pepitxo paregabea da, geltoki honetan egin duzu fitxajetarik onena, dudarik gabe. Fitxajetarik onena? Noske, dena ondo egiten du. Hori da mutin postori. Atorra, euskalduna, altua, jaioa, guapoa, bueno, hori ezia. Kontu honi usa itxarra dario, Hau pilpilean dago. Bai, arrazoi duzu, hau pilpilean dago. Aze beroa bakazuten hemen. Pepitxo ederrare, hitz egingo litzateke. Arratxaldeo, Pepitxo. Nola deskubritu nauzu? Miraria, txiripautxa, Ai, gixajua, izerdi patxetan zaude, Baina lasai, arazo, berehala konponduko dugu. Desodorante pixka batekin. Kaka zaharra! Zerbait gaizki atera da. Ai, zure burua da gaizki dagoena, kakusino, ekarri kutxa. Eta zozketaren ondoren dutxara eramango zaitu. Dutxa hotza, jakina, hotza. Ai, zue sinistu alduzue, Pepitxo. Ez, bai, ez da bidezela, baina azkenean beti harrapatzen dugu bihurri hau, Ai. Tira ba. Tira. Zumarrako lagun garbiak urduri daude, gure zozketa dela eta. Ia ba, zozketarekin hasiko gara lagunok, talde gorriarekin beti bezala. Ia ba, nor dugun talde gorrian. Samuel Segade Núñez! Etordaria! Opa, Samuel! Aska! Ebetika, netorri Ederkiritxizea! Samuel, arratsaldeon! Arratsaldeon! Ez aldezu jolasteko horik, Bai! Bai, ala, ederki ba, ia bat talde gorrian nor gehiago dugun. Ja. Ja ba. Andrea Martín! Apa, Andrea! Arratsaldeon, Andrea! Azkera, proposakin etorri zen, eska guapa! Ederki ba, talde gorria ezagutzen dugu lagunok. Orain talde urdineko ikazkinak ezagutuko ditugu. Ja. Mikel Etxaniz! Arratxaldeon, nondik zatoz? Zumarragatik, zenbat urte dituzu? 11, oso ondo, zure taldekide ezagutuko dugu orain. Ander Alustiza! Etorri hona, motel, ez eskapo egin, zer moduz? Ondo. Iztututa ez da? Ez. Eskerrak. Ea ba, hemen talde urdin jatorra, hor talde gorri jatorra. Hori da, eta orain gure lehiaketan esku hartu behar duten partaiak ezagutze ditugu, beraz. Laguntza dut Pepitxo dutxara eramateko, baino lasai, berala itzuliko gara. Lehiaketa antolatzera, garbi gogoratu, berarte! Gaur pozak zoratzen nator. Ikusi alduzue inoiz hau bezalako puxika sorta ederrik? Baina gutxitan, eta bi ederrenak falta dira. Hauek non baitu utzi eta berehala ekarriko ditut. Kaixo, kera paixo! Gora, Portugalete! Berri mesedez, Portugalete. Gora, Zumarraga! Eta Portugalete ere bai! Tira, bai.
Portugaleten adizki asko ditutik, Ze txirri, melontzio, kale saltzailea ziala izarain, tombolero! Aizak. Puxika hauek, globo zoragarri hauek, ez dituk saltzeko, Hauek nireak dira, ulertzen? Nireak! Bistan duk, baserria osatzeko falta den animalia bakarra, iaitxela! Beira, Mirri eta Txiribiton, entzuidazue. Oraindik bi ederrenak falta zaizkit ekartzea, Hauek nonbaite utzi eta berehala ekarriko ditut horiek, Sorionekoa imotel, bukatu duk idearazoa, adizkidea gaituk, eta edarrekin zainduko ditiagu Txiribitonek eta biok, ire puxika ederroiek, Txiribiton? Zue globoak zaindu, ez dakit, globoak oso delikatuak dira, eta zuek berriz astakillo profesionalak biak. Tira, Txirri, esarduratu! Estupendamente zainduko ditiagu Txiribitonek eta biak, Begira, egi esan presakan abil eta behingoatik zuengan konfiantza egin beharko dut. Baina behar bezala zaindu, Ez zinolako aldre beskeriarik egin, Eta zuek mesedez, vigilatu itzazue. Ados? Ez dezatela inongo astakeririk egin, Konforme? Tira, gero hartu. Ze polita dituk, Polita bai, baina, gehiegi dituk txirria proputzaren zat, Bera bakarren zat, Hainbeste globo, ez da, baietz. Bai, eta kitxo. Injustizia hau konpondu beharra dago. To, Txiribiton. Ja. To, bat gutxiago. Txiribiton, oain hobeto dagoela, Artista txillida biton! Baina oraindik nire asken ukitua falta da, Perfecto! Pitzetan esan da, ikara garria! Kopelas, zerbait asmatu beharko dut bestela, aurreneko aldiz, elefante bat igaz ikusiko da. Badakitze, labeldun euskal horratzaren teknika erabiliko dut. Listo! Akabo, komeriak eta injustiziak. Hemen dira nire bi puxika ederrak. Baina ze arraio gertatu da hemen? Ez du sinetxiko, baina, begira, ire puxika horiek, oso deprimituta zeudean, eta igandik dibortziatu nahi ziaten. Eta Txiribiton eta biok hasi gaitu balasaitzen, baina ez digute kasurik egin, eta azkenean bere buruaz beste egin dute, suizidatu egin ditu. Aizue, ez zaidazue. Beraiek nahita apurtu dituzte, ez da? Hau ez da honela geldituko ba. Txirri, doluminak, benetan tristea izango duk,
Hola, musikarik bat ere gabe geratzea, Bai. Sentitzen diago, bai. Egia da, Mirri eta Txiribiton, eta begira, hemen daude bi azkenengoak, bi ederrenak, baina erabakia hartua dago. Erabakia hartuta daukat. Zuek izan zarete beti nire lagun zintzoak eta jatorrak, eta oparitu egiten dizkizuet. Zuentzat puxika horiek. Egin puxika horiekin nahi duzuen guztia. Tira, lasai. Txirri, guretzat aldira. Zuentzat, egin nahi duzuena. Benetan? Bai! Eta nahi duguna indizakegu? Bai, noski! Jopera, Txirri! Hola, ez da galanta, baina bihotzan adaukak, batzutan, Txiribiton! Eraso bizian! Txirri, oso asarre geude. Beraz, bere alarabaki behar diu, txere ingo dugun. Boxeo txapelketa. Ez begira, ez boxeo eta ez kung fu. Ez, egingo duguna da, kantu bat kantatuko dugu, zuek orain arte lehiko zaratak egin dituzu eta. Kanta leun bat, kanta goxo eta atsegin bat. Adibidez, ene txiki. Ene txiki, ene politene maite zaitut, zatozaldi gainean eramango zaitut. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon boloña, bimbilin bombolon, bimbilin bolon boloña. Nire maitea nik zuretzat, opil sorta bat badaukat. Erdia emango dizut, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene politene maite zaitut, zatozaldi gainean eramango zaitut. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon boloña, bimbilin bombolon, bimbilin bolon boloña. Nire maitea nik zuretzat, opil sorta bat badaukat. Erdia emango dizut, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene politene maite zaitut, zatozaldi gainean eramango zaitut. Bimbilin bombolon, bimbilin bolon boloña, bimbilin bombolon, bimbilin bolon boloña, bimbilin bombolon, bimbilin bolon boloña, bimbilin bombolon, bimbilin bolon boloña. Bai, gora kakusoi. Iña, gora kakusiña. Ze beldurgarria naiz ezta, Bai, zekina, nazkagarria, iguingarria. Aizue, por cierto, zer esan didate, Inguru hauetan, txotxolepitoren badabilera ni imitatzen,
Ba, iruzurti hori harrapatzen dudanean, papila egingo dut berarekin, xetu egingo dut horrelako. Kontxo, geltokian nire estatua jarri duzue. Hau da omenaldi unkigarria. Dirua ere oparitu behar didazue. Txampiñoi ergelak zarete gero. Zuen kontura aberastu egingo naiz. Hau da txampon ederra. Infugia bi horrekin, ez zara hilabetean komolean eseriko. Iruzurti hori harrapatzen dudanean, papila ez baina porruxala egingo dut berearekin. Beldurgarri horren ahotsa entzutea iruditu zait. Hala, hemendik ibili da? Eta joan da? Seguru? Ai, Pepillo! Lasai etorri, kakusinak alde egin du. Pepillo, etorri lasai! Kikio, hau zarta da Pepillo! Tira ba. Ikazkinak hementxe ditugu, ikatzare baita Pepillo azkenean heldu zaigu. Beraz, jolasarekin hasiko gara. Lehenengo partaideak Samuel Segade izena du. Aizu, Samuel, zenbat urte dituzu? 6. Aizu, eta txoritxo batek esan dit, puzleak egitea ikaragarri gustatzen zaizula. Zenbat piezetan dago zure errekorra? 100 piezetan, Jesus motel, Jesus, ondo dago, Iaga bigarrengo partaideak ze kontatzen digun. Andrea Martin izena duzu, bai? Martin da, ederki ba. Marti da, Andrea Marti, ederki ba. Aizu, Andrea, zenbat urte dituzu? 7. Eta egia alda baleta ederki dantzatzen dezula? Bai? Eta norbait agurtu nahi duzu? Bai. Zein? Andrea, zure laguna, ederki ba, hemendikan muixo handi babialtzen diogu eta txaloak talde gorriarentzako. Osondo, eta orain talde urdineko ikazkin jatorrak ezagutuko ditugu. Nortzara morrosko? Mikel, zer gehiago? Etxaniz, osondo. Zer egiten duzuzu kastu bukaeratan, Mikel? Lagunekin atera. Lagunekin atera, osondo gazte. Eta nora zoaz? Gernikako Arbola plazara. Osondo. Eta zer egiten duzuean? Jolastu. Jolastu futbolean? Bai. Ara, kirolariak, osondo. Eta nor dugu mutil jatorrau? Ander. Ander, zer egiten duzuzu kastu bukaeratan? Lagunekin joan. Bai, nora? Izazpi parkera. Osondo. Eta zein da zure bazkari favoritoa? Espagetiak. Beraz, indartxo gongo zara, primeran. Ea lagunok, txalo handi bat talde urdinaren txat. Eta orain, gure izarra handia besterik ez da falta. Felipe! Felipe, hemen dago! Iaba, guazen, eta final erdiekin hasiko gara. Iaba, Samuel eta Andrea, hementxe ondo, Samuel, ez dure txanda da, beraz leku hartu, hementxe daukazu, eta hasi nahi duzunean, haupa, Samuel! Primeran hasi zea! Iaba, bi, osongi! Ja, iru, txaldu dazkenean! Lau, osongi! Bost, bikain! Sei, hau da punteria botel! Zazpi! Jesus, Iaba, Animo, Samuel, zortzi! Iaia, bederatzi! Eta, ama! Sartu ditu Samuelek, eta orain Andrearen txanda da, beraz, Andrea, hortxe jarri, eta hasi nahi duzunean. Aupa, Andrea! Iapa, Andrea, animo! Iui, animo, Andrea, konzentratu, lasai neska. Iaba, osongi! Bi, primeran! Iru, izugarri, aupa, Andrea! Lau! Bost! Sei, ongi! Hori, lekutik,
talde gorria bukatu du, beraz, deskantsatu lasai banku honetan, egintzazu lekua, aldo zuen moduan, eta guk talde urdinarekin hasiko gara. Hande, Mikel, zuen txanda. Ja, Mikel, zure txanda. Hartu lekua, eta hasi nahi duzunean. Hauka, Mikel! Ba! Primeran! Ui! Animo, Mikel! Bi! Bai! Iaia! Iru! Primeran zaitza! Da! Osongi! Ui! Iaia! Bost! Iaba! Sei! Osongi! Zazpi! Bikain! Zortzi! Iaia! Ui! Iaia! Ai! Zortzi! Primeran! Iaba, orain Anderren txanda! Ikatz guztiak xestan dituzula, hartu lekua, eta animo hasi nahi duzunean. Ba! Osongi! Bi! Ui! Animo! Ui! Hori da, hartu, ikatza. Iru! Iaba, lau! Animo, kontzentra. Bost! Sei! Osongi! Zazpi! Primera motel! Ui! Iaia! Ui! Animo! Zortzi! Eta... Iaia! Energia! Final erdia bukatu da laguno, guazen danak aurrera. Etorri! Iaba! Betxe jarriko da txuku, lehen bezala xe. Eta lagunok, final erdia bukatu da, eta hauxe, gertatu da. Samuelek 10 sartu ditu eta Andreak berriz 8, beraz guztira talde gorriarentzako 18 puntu dira, txalo baientzako! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue, bai Mikelek eta bai Anderrek 8 naikat pusketa sartu dituzte, guztira 16 eta talde gorria finalera! Zoriona! Giei, Baina, hemen ez da inork eskutsi joango etxera, motxila dotoreak eramango dituzte opari talde urdinekoek eta zuen txalo aztezina. Hori da lagunok, baina jokoa ez da bukatu, finala jokatzear dago, eta hor txikusiko dugu txirrina zeinek eramango duen. Gero arte, agur! Zenolako txantxa itzela prestatu dudan Mirri eta Txiribitonentzat. Zuek denok lagunduko aldidazue aiei ziri ondo sartzen? Bai, oso erreza izango da. Nik txano hau jantzita azalduko naiz mamu bat bezala. Eta mamuek nola egiten duten badakizue, ezta? Hori da! Nik besoekin honela egitean denok egingo dugu, ea? Osko zozinago, ea? Primeran! Izutatuko naiz eta berriro azaltzean. Eskuekin nola egiten dudanean, denok, ea? Hori da! Primeran! Gero arte! Ixen diet, ni horrelako tamainako babukeri egin, nau beldurtzen, ni pentsar, nau beldurtzen. Azera izberriro, hortzi txuzi horiekin bueltaka, beira. Gaina, alderantziz jantzi ditu, vampiroaren antza izan beharrean, basurde ematen du. Bia. Toa zenarioa, Bush Bunny. Txibiton, haure, ine izan da. Egiten duzue zuek nire ere muan mukitzu alenak. Gas naturalaren instalazioa egitera etorri gara. Ixo! Krisis egoeretan, nina buruzagia. Aristoteles jakintsuak esaten zuen bezala, gizajoak mamuen erreinuan sartzen direnak, larrutik pagatuko baitute haien hanka sartzea. Aristoteles esan du, Aristoteles.
Ziribitoan hemen zerbait arraroa xauk, Ni munduan kokolo bakarra ezagutzen diat, hitzetik hortzera etengabe Aristoteles eta Plastofeles aipatzen dituena, Plasta mortala bera bai. Txirrispio. Horixe, aurpegi txuria, belarri gorriak, xurukorra, morosoia, eta tontolapiko kategoria eskoa. Mamurik handiena, bera. Baina Txiribito, zer egin duk nire Txano dotorearekin begira dena zapuztuta utzi didak. Alatxe, bai, narratz utzi diagu Txiribiton beraren kalzontziloa bezala. Guri gustatzen zaigun moduan, eta bestia derortan gogoratzen dugun bezala, narratz. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindut ondoren garbitu. Lapurkatxa paparrea. Gozaitakoa. Gutzu xuilota sartuta. Zeroinerakoa. Atzazalak berde. Plastilinarena. Horrela ibiltzen gara umeri gehienak. Bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindut ondoren garbitu. Lapurkatxa paparrea. Gozaitakoa. Gutzu xuilota sartuta. Zeroinerakoa. Atzazalak berde. Plastilinarena. Horrela ibiltzen gara umeri gehienak. Narraskeria nahi, egun eta arratz. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindut ondoren garbitu. Izan ere, finalistak oso parekatuta egon dira finalerdian, naizue. Lehenengo partaideak Samuel Segade izena du. 6 urte ditu. 100 piezetaraino iristen diren puzleak egiteko gai da, eta bere lagun Lander, Ainhoa eta bere arreba agurtu nahi ditu txaloa gure artistarentzako. Primeran eta ona hemen finaleko bigarren partaidea, Andrea Martí Zumarraga koneska polita, 7 urte ditu. Xerrak patatekin eta jogurra jatea ikaragarri gustatzen zaio, baita korrikan egitea eta bizikletan ibiltzean ere, eta bai bere lagun Andrea eta bere bizilagun Jon agurtu nahi ditu. Beraz, txalo handi bat neska jator honentzako. Osondo eta final handia jokatzeko, Felipe besterik ez zaigu falta. Ator, Felipe! Ia ba, niko biei, guazen gure lekuak hartzea, eta Samuel, zure txanda da, beraz? Hartu, hemen txelzulekua, eta hasi nahi duzunean! Iepa, animo, Samuel! Ia ba, ia sartu da, animo! Ia ba, konzentratu, Bat, horrela bai! Bi, ederki! Ia, 3, primeran! Hori da, lekutik! Animo, Samuel! Ia, lau, bai! Bost, primeran! Ia, izugarri ondo! Haupa, Samuel! Bost guztira! Etorri honea, lasai! Eta orain Andrearen txanda da, beraz, Andrea, ikusi zagun zer egiten duzun. Hartu lekua, eta hasi nahi duzunean! Animo, Andrea! Bat, erki hasi zea! Bi!
mesedez. Eta orain momentu batetik bestera gure opari paregabeak sartuko dira, hementxe daude. Hementxe ditu. Eta Andreak, errak eta dotore hau eramango du gure oroigarri, eta zuen txalo zaparra da. Eta gure garaiarentzako hementxe dugu txirrinda zoragarri hau, txalo beretzako aizue. Emaitza oso parekatuta egonda, baina bate bakarrik eraman dezake gure txirrinda hori, bai disfrutatu denok egingo dugu, gero arte, agur. Agur. Azen. Azken abisua, loratekietarako bidaiariak segi 11. trenbidera.
sinago ezta. Iso perretxeko txusiak, gaurtik aurrera, munduko pailazorik ikuingarriela izango naiz. Bambina politxinela! Kaixo, moñoño eta moñoña kuadrilla! Kopelas, moñoño eta moñoña, nola hitz egiten dudan, lehendakari ematen dut, Ai, bada, zirko berria jarri dute gure geltokia. Eta kategoriakoa ematen du, Ekilibristak, eta trapezistak, eta malabaristak izango dira. Ziur, ni zuzendari kontratatu nahi nautela. Badakizu zer ingo da, Entzun, ezin bidiarik izan, aurreneko erabakia. Txirri jarriko dut, pista nagusian, tximoaren egiten! Eta txiribiton, hipopotamoen kaiolan, krokodiloekin borroketa! Txiko! Italian ere ezagutzen naute! Itzela naiz gero, Mundu osoan maite dute, nire edertasuna eta nire sabidurentzia! Eta zu, nor zara, kaballero? Bambina politxinela, bailaza italiarra nazu, eta nire zirkoarekin Euskal Herrira etorri naiz, zu bezain famatua izan nahi dudalako! Ni bezain famatua, kostatuko zaizu, Impiusiblea da, supermirri bezain barregarria izatea. Txoi, azterketa egingo diot, James. Ea, baldakizu fundamentuzko puskarrak botatzen. Eta korroska profesionalak aitortu behar dizut, sekulako talentua daukazu. Eta beste trebetasun batzuk ere baditut. Liluratu gelditu gazara, tuta-tuntatu. Eta riona, eta itxibegiak. Kolaboratzaile bat behar dut eta... Ederki, sekulako kolaborazionista bai naiz. Barkatu, torpexe barri bili naiz. Lasai, Fermina politxitonta. Orain, zatoz, jarri zaitez hemen belauniko eta intzizu begiak. Bai. Eta erakutsiko dizut dik Euskal Herrian nola egiten ditugun malabarismoak. Ja, zer da hone mendik. Begira. Aurreni, tortilla bat emango dizut amaiketako egiteko, Tortilla a la frantzez, Tira. Eta gutxi iruditzen basaizu eta goxetuta baldin basaude oraindik, zer dugu, begira ze gauza derra. Euskal, txapela jantziko dizut. Orain bai daukazula, paiaso inusentaren aurpegia.
Deabru horrek nahastu egin hau, baina hurrengoan argiago ibiliko naiz bai, argiago, kontu handiagoarekin. Buongiorno, Barrasko! Txiribitoni, pamparroni, banu ezu ezagutzeko gogoa. Bambina politxinela, bailazoa nauzu. Eta ona etorri naiz, zuri esku jolas divertigarria erakustera. Avanti, oso jolas graziosoa da. Hau da Tomaso, gure jolasa. Eskusi, ragazzo. Apunteria txarra daukat. Barrera egingo dugu. Hau da jolasa, gora Tomasa. Tonto lapikoa da gero, zertako gehiago nahi ditu. Azken aukera, avanti! Hau da jolasa, gora Tomasa. Porka miseria! Fakultadea galtzen ari nez. Txiribitonek ere, barre galantak egin ditu nire kontura. Baina txirrirekin ez zaitu horrelakorik gertatuko, ez oixe. Kaixo! Arratsaldeon, mademoiselle. Aizu, ikusi aldituzu Nirri eta Txiribiton? Joan egin dira, zutzoz ospartuta daudela esan eta ospa egin dute. Alde egin didate nazkantearen horiek, Tira, aizu, baina, zu ez zaitut ezagutzen, nor zara zu? Ez dugu elkarra ezagutzen. Bambina politxinela, artista italiarra nauzu. Baina Euskal Herriko aurrek ere izugarri maite naute ez da? Bai maite nauzue. Aizu, errespeto pixka bat, nazioarteko artista handi badugu eta errespeto minimo bat zor diogu. Gainera, nik zure ikuskizun bat ikusi nahi nuke gainera. Bravo, bravissimo! Magia pixka bat egingo dugu orduan. Bai, sartzaitez kutxaren barruan, ragazzo. Eta nik, 3 ezpata sartuko dizkizut, batere minik egin gabe. Zuek ze uste duzu ez ote da oso arriskutsu izango? Ixo! Bai. Ez egin katxo bondongito hauei. Eta sartu kutxa barruan. Sartu avanti! Eta orain, konzentratu egingo gara! Abracadabra, incerta macabra! Urdian zulatu idazu, Kalambre txiki bat baino ez da izan, eta hemendik aurrera hobetzako otako dituzu puzker nazkagarriak. Bizkarruza, ezurra, zulatu didazu, Beste ziztada bat besterik
Pepitxo triste bat! Ixo, hori, hartxe. Bai, irutikan bat behintzat ederki menperatu dut. Txirri pedanteak ez gaitu gehiago aspertuko. Egin txero kakusina maltzurrari, kakusina gaiztoari, kakusina politxilela egoingarriari. Ikusten txiribiton, esan dia dena hoi, oso arrarua dek politxitonta hau, izango nuke, Pepitxo bera baino itxuseagoa dela. Kakusina dela? Kakusina? Kopela soduan, zerbait improvisatu behar diago? Telefonoa, biskor. Demontre, ziur niretzako dela deia, nire senargaia izango da, badakizu ezein dane kakusai. Ea nor dugun. Bai, nor da? Esaiok botoin berdea sakatzeko. Nola? Sakatu esazu botoi berdea. Bai, botoi berdea. Baina zer da hau kakusai, adarra jotzen ari altzara edo. Esan zu bakatzeko naztu izaren eta botoi gorria sakatzen. Markatu, nahaztu jingara, botoi gorria sakatu. Botoi gorria, bai. Tonto dutasago, txiribiton, politxitonta honek izaukak bat ere ganorarik, Italiara bidali behar diagu bueltan. Avanti! Kakusina hau, bere zenargaia baino gaiztoagoa da oraindik. Eta nire bi adiskide haue berriz, ergen utzak, tonto kompletoak dira. Impiusibleak zarete zuek biok, impiusibleak! Mira, lagunok! Honen bestez agur esateko ordua heldu da. Badakizue, beste herri batzuk bisitatzera joan bar dugu. Pepitxo, zintzo eta jatorra gidatutako trenean igota da noski. Zer, katxondeoan? Aio nagusi, agur. Gaur eta hemen gure bideak betirako banatuko dira. Baina, Pepitxo... Pepitxo ez, aurrerantzean Pepote izango naiz. Eta nire kabuz bidaiatuko dut. Basat izateko jaioa naiz. Born to be wild! Astira, hau ez da diskoteka! Baina, nora joango zara zuk Felipe hemen utzita, Zer egingo duzu lagunik gabea? Motorzale talde mitiko batekin ibiliko naiz. Infernuko aingeruak, tope buana! Eta aski izango naiz, nire arrano beltzaren gainean! Born to be wild!
hitzik. Bostaxola oso azkarra da. Aizu, eta arrano beltzaren antza baino pinpili pausa arroxa batena dauka, Infernuko aingeruentzat, espiritua da garrantzitsuena. Eta ez garraio bidea, erne! Jarriko aldut. Banoa. Orain turboa! Kaka zaharra! Arrazoi zenuen nagusi. Trizikloak tamalgarriak dira. Nere habitat naturala, trenbidea da. Jo txiribitua orduan, ia Felipek traizioa barkatzen duen. Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Barreginik bapo, guazen bai plazara, antxen egingo du, gogotik algara. Barreginik bapo, guazen bai plazara, antxen egingo du, gogotik algara. Indikan mutilak barretxo bat bota, bota beste bat, ora indikan bota. Ora indikan neskatxak barretxo bat bota, bota beste bat, ora indikan bota. Barreginikan bapo, guazen bai plazara, antxene